Kaixo, bideo honetan erronka baten barruan emango dugun prozesu sortzaile horretan adimen artifizialak zer nola lagundu diezaguken ikasiko dugu eta prozesu horren barruan zer nolako laguntza eman diezaguken. Orduan, horretarako adibide bat egingo dugu eta bi tresna ezberdin landuko ditugu emaitzak ikusteko pixka bat. Orduan, demagun gure zikloa, mandezen elektromekanikoan gaudela eta ikasle zuen kasuan lotura eta muntaia teknikak moduloan gaudela. Orduan, nik hori jarri diot ChatGPT-ri bilatzaile promptean zenean. Manten zentro mekanikoa zikloan gaude, lotura eta muntaia teknika moduluan. Erronka gisa, perfil metalikoak kurbatzeko tresna bat sortzea eskatu zaigu. Ideia beharrean gaude, baina gure aserako proposamena da bira egingo duen ardaz bat eta bitobe metalikoren bide sortzea perfil metalikoak kurbatzeko tresna hori. Beste 3 ideia emateko moduan zeundeke, hori eskatu diogu adin artifizialeko tresnari. Orduan, ongi hona hemen zure bira bitobe proposamενari alternatiba garbiak. 3 ideia praktiko, bakoitzean funtzionamentua, onurak txarrak, alde onak alde txarrak, eta eraikitzeko oinarrizko osagaiak eman da. Orduan, berak, zuzenean, pronta nahiko zehatza zen, esan diogu nun gauden, ze modulon barruan, eta zein da egin behar dugun erronka, eta ideia behar ditugu. Orduan, ideia 3 eskatu dizkigu, eta ikusiko dugu zer eman digun. Orduan, lehenengo aukera, 3 errogarrizko tolesgailua, bere alde hon eta bere onura eta bere mugekin. Bigarren aukera, segmentarre formako molde modularra, alde honak eta alde txarrak, eta lebizetan digu baita zer da, bi errodo betik eta bat goitik aldean zituen sistema bat, goiko eta erdialdeko errodo altxatu getxita presionaten da, eta profilia errodoen artean pausatuta tolesten da, etengabe kurba lehun eta radio duna sortzeko. Hori da, lehenengo aukeraren zer nolakotasuna, bere alde hon eta txarrak ondoren. Eta berdina, bigarren aukera, segmentar formako molde modularra, zer dan eta bere onura eta bere ahultasunak edo puntu ez dainonak, eta hirugarren aukera, biraketa erauzketa tolesgailua, armairu irmoa sistemarekin. Orduan zer dan, onurak mugak, eta, zeren zatan egokia, ze kasutarako. Orduan, hori gutxi balitz, berak ematen diguna da, nola aukeraketarako, erizpide bat edo beste. Orduan, balio zuraikuntza erraza eta kurba jarraituentzako, 3 errodoka gomendatzen digu. Pieza bakar eta arraio zehatzak edo forma komplexukoak, segmenta modular, eta odiak eta bezalako profil itxito estapen enpresiorako, parotari trago. Orduan, aukera bakoitza dauzka, bere pieza tipoa edo bere lan eremu egokiena. Hori argi baldin badaukagu, behar da, aukeretako bat hartzea besterik ezen duk izango, ez da? Orduan, bera esentzen diguna da, eskema simplea prestatzea, edo jarrezko zerrenda bat egitea, parteekin eta bar. Nik hori baino gehiago, edo nik uste horakotan garrantzitsua dela, ideiak sortzea zari garenean, sortze prozesu horretan, beti, taldeka lan egiten badin badu adibidez, batek ideia badin badauka, ohikoa da, ideia horren irudia edo krokis bat egitea, ez? Izan daiteke informatiko baten bitartez, edo paperean, eta pixkat horren baitan ideia hori garatzen joatea. Orduan nik eskatu dena da, tresnari, bere 3 aukera hauen krokiz hurbildu bat egitea, ez? Alik eta zehatzena, ikusteko pixkat, oso ondo. Itzez, azaldu didazu zer dan aukera hoitzak, zer parte hauzkan eta zer nola ingo dugulan, baina taldeko guztiok berdina ulertu dezagun, uste garrantzitsua dela, irudia argi eukitzea, ezta? Nik jarri duten, irudia horien, irudia krokiz hurbildu ematerik eta berak hau da egin didala. Hemen ikusten duguna da, berak esainetako aukera bakoitzaren krokiz txiki bat daukagu, eta horren bidez, oso erreza taldeko guztiek gauza berdina ulertzea, eta honen gainean, irudi batek esan da ez, mila izan baino gehiago balio duela. Honen gainean, diseinu hori edo ideiak sortzen jarretu ezakegu, oinarri hau hartuta, ez da? Oso interesgarria zait, irudi horiek sortzeko daukan gaitasuna, eta benetan txundigarria da, ze almen daukan, ez da? Gero ondoren galtu diot, zein da irukeren artean, denbora gutxira eramango diguna, bizkat jakiteko, behar bada, erronka egiteko denbora mugatu baldin badaukagu, eta aukeretako bat oso, ezagit, ordu asko eskatzen baldin baditu, edo neketxo baldin bat aiarrean egiteko, behar bada, hori baztertu beharko dugu, irizpide horregatik bakarrik ez. Orduan, azkarrena zein esan digu, tartekoa, eta geldoena edo, eta zergatik ez. Orduan, ondorio bezala,
erronka zerbaterako, segmentetai irabaztea da, eta gutxi baki gutxi muntatu, eta bera dabil. Bueno, besterik gabe, berak ematen digu, zein aukeratuko lukeen irizpideen arabera, baina beti ere gogoratu, informazio asko jaso bai, baina beti ere erabakiak gure esku daudela, ez? Berreguna da, informazio berabili, modu eraikitzaile batean, eta bueno, bintzat, lagundu diezagula erabaki honen agertzen, ez? Interesgarria, gogoratu, irudiaren kontua, Beste bilatzaile bat, o beste tresna erabiltzen hasita, Gemini bitartez, Google Geminirekin ere proba berdina egin dut, pron berdina jarrita, bantzen elektronikonik bazikoan gaude, lotura eta montaia teknika modulan, erronka gisa, perfil metalikoa urbatza dutesena sortzea estatu zaigu. Idea beharrean gaude, baina gure aserako proposamena da, bira ingo duen aratz bat, eta tope mekanetoren bidez sortzea perfil metalikoa urbatzeko tresna hori. Beste irudia emateko moduan zeundeke, eta oso erronka interesgarria dela, eta berak ematen ditu, bere beste hiru ideia. Userako da, ideia hauen nolakotasuna beste tresnak emandakoen berdina da, antzekoa, edo, eta behar da beraztu dezake batak bestea, edo kontrasanen bat ere egiagian egon daiteke, ezta? Nik egin detana, ondoren berdina. Eskatu diot, Geminiri irudia hauen, aukera hauen, irudia ekorrokisa bildu bat egitea. Eta malez, berak esan di, ez daukala, bilatzaile tresna honek krokisa egiteko ez dituztenean sortu krokisa, baina ematen digo mendioak, eskurapen zehatza eman dezakela eta interneten bilaketa bidez jakin dezakegula nolakotasun hori, ezta? Baina bintzat bote prontoan ez du irudik sortu eta horri bizkat bilatzaile honen kasuan muga bezala hartu dezakegu. Edozein kasutan ikusi dugu bizkat nola edukia sortzerako orduan, ideiak sortze prozesu horretan, nola lagundu dizaguken adimen artifizialak eta adibidez zehatz batekin lagungarria izango dela gure erronken barruan ideiak sortzerako orduan.